A berriro ere. Argi geratu da ez daukadala, Vale. Zune dezu nada nizurera. Hau eta hau izango da. Kontua da ez dakitela zergatik nire amari gustatzen zitzaio bera. Ama, lagozko zen. Baina bera, nik. Hortxe. Ezta? Iparraldean. Halako saltza handi baten nahi naute eta postu ere zerreiko. Hane, bizitzan izan dudan aukerarik handiena. 2 urte eman ditut unibertsitatean, ez aurrera ez atzera, zuak ez zer den hori. Bai,